Sintetikoki aletzen ari garen etorkizun ikuspegi honek badakar baita ere helburu iparren irudikapen bat, ezta? Helburu sorta bat jartzen du mahai gainean, 20-25 urteko aro bati begira, ezta? Zati hau importantea da, ezta? Zein izan liteke 25-30 urteko zikloaren helburu edo ipar irudikapen bat, ezta? Euskal hiztun osoen nukleo sendo bati oinarria ematea, bai? Hiztun osoen nukleo sendo hori erreproduzitu eta elikatzea, ezta? Hiztun osoak lehen pixkat aipatu dugu, ezta? Euskararen gaitasun sistema osotu bat, bai? Eta erabilera eta motivazio sistema osotu bat duten hiztunak, ezta? Hiztun oso hoien nukleo sendo eta zabal bati oinarria ematea izango litzateke bizio honen ipar irudikapena 25-30 urtetan. Egia da, irudikapen zentral horri erantzi ezaiokegu helburu osagarri bat, eta da zenbait lurraldetan adin batetik beherakoen artean euskararen ezagutza unibertsalizatzera iristea. Eta helburu hori ere ez da makala eta ez da gutxiestekoa. Baina, esan dezagun ez dela hori ziklo honetako helbururik funtsezkoena. Batetik, horrek ez duelako inola ere ziurtatzen hizkuntzaren garapen osoa, bai? Eta gainera euskararen zenbait lurraldeetan hori ez delako lortuko 25-30 urteko ziklo honetan. Beraz, bego, bai, helburu osagarri hori ere unibertsalizatzearena esparru geografiko batzuetan, baina erdigunean jarri dugun etorkizun irudikapena hori da, ezta? Euskal hiztun osoen nukleoa sendotzea eta beroni funtzio sorta zentral batzuk ematea. Bizitzako funtzio nuklearrak ziurtatzea eta egonkortzea bai, nukleo horri, ezta? Apur bat funtzioiek pixkat errefraktatzeko, ezta? Batetik izango dugu tokiko funtzioetan indargunea, bai? Indargunea lehentasuna eta askotan lidergoa hartzea tokiko funtzioetan, eta horrantz bideratuta daude gorago aipatu ditugun hainbat estrategia. Bigarrenik, funtzio ofizialetan elebitasun errealera iristea. Eta hirugarrenik, funtzio globalizatuetan kalitatezko nitxoak sortu eta mantentzea, ezta? Ziurrenik, funtzio globalizatuetan zaila da, gurea bezalako hizkuntzetan, hori baino gehiagora aspiratzea, ez? Baina funtzio globalizatuetan hori baino gehiagora aspiratu ezin badugu ere, iruditzen zaigu hirukote bizigarri bat osatu dezakela datorren arorako, ez? Ziurrenik pentsatu behar dugu funtzio eta espazioen matrize konplexu baten terminotan, ez? Etorkizunean. Hau da, hiztunak hartzen baldin baditugu eta etorkizuneko hiztunak irudikatzen baditugu, hiztun tipoak, esan zagun, hor egongo dela gradazio bat edo mailakatze bat, ez? Euskaraz bizitzeko hautuen gradu desberdinen inguruen, ez? Hautu sendoa, hautu leiala egiten duen nukleo sendo eta zabal batetik hasita, hautu likidoagoa egiten duen multzo esanguratsu batera, edo eta baita ere euskara gauza jakin gutxi batzuetarako erabiliko duten horietaraino, ezta? Lantzen ari garen ikuspegiak guztiei emango lizkieke, hiru edo gehiago diren tipoiei emango lizkieke funtzioak eta lekuek, ez? Beti ere ziurtatuz funtzio sorta sendoa, funtzio klabe batzuei eta beste batzuei minimo batzuk emanez eta eskatuz, ezta? Zentzu hortan irudikatu behar dugu, adibidez, hemendik 15 urtera, ezta? Durangon, Agurainen, Urruñan edo Beasainen biziko den euskaldun horrek ze funtzio beteko dituen euskaraz, ez? Nola egingo duen hori, eta nolabait bere jardun linguistiko guztien gaman ze ekologia egongo den, gama bat izango baita.
gure jardun linguistikoak. Gama horretan ze ekologia izango duen bakoitzak eta non izango dituen bakoitzak bere heldulekuak. Egin dugun irudio hau ez da oso landua, asko landu gabeko adibide hipotetikoa da, esaten ari garena pixka bat ilustratzeko. Ez dugu ontzi guztiak beteta duenik irudikatuko, inongo hizkuntzetan, gu ere gaur egun ere euskal hiztun gotorrenok ere ez baikara hori, ezta? Baina kontua da, hiztun osoak, hiztun potenteak izan gaitezkela funtzio sorta nuklear batekin. Eta aldi berean, gure gizarteko beste hiztun tipoei ere ziurtatu dizekegula elikadura bat, zentzu bat, eta komunitate honetan engantxe minimo bat eskaintzea, ezta? Hau da, hiztun hautuaren gradu desberdinek osatuko dutela gizartea eta komunitatea, baina bizio honek ziurtatuko luke euskal hiztun izateko hautu sendoa egiten dutenak batetik erreproduzio sistema sendoa izatea, mailaketan urrunago dauden bestelako hiztun tipoek funtzio importante batzutarako irizpidea izatea, eta urrunen dagoenari ere, nolabait esan da, gainerako geruza guztietan ere funtzio bat edo bestetan euskarak presentzia eta aukera izatea. Jarri daitezke mila adibide, baina batek askok esan dezake, beha nik euskaraz ikasi nuen minimo bat, baina baitu ni familian ez dut erabiltzen, kuadrilan ez dut erabiltzen, lagun artean ere ez, euskara ez da nire autu hizkuntza gauza gehienetan, baina eskema honek eta bizio honek horri ere esan dezioke, bueno, ondo, baina begira, futboleko entrenatzailea bazara, hor duzu behar bat eta aukera bat euskararen engantzatzeko, ezta? Edo lanean, funtzio jakin honetan, euskararekin loturatxo bat daukazu eta beharko duzu, ezta? Zentzu horretan, honek nolabait emango lioke kasu horretan, ezta? Futbol taldearen kasu hipotetiko horretan euskarari ematen dio esparru bat, gizarte horri eta gizarte barruko jendarte jakin horri ematen dio integraziorako bide bat, eta pertsona horri ematen dio euskaratik guztiz ez desengantzatzeko lotura bat, ez? Gauza jakina da gero, lurralde desberdinetan, elebitasun eta eleaniztasun maila desberdinak egongo direla, eta autu hauen gradazioak ere desberdinak izango direla, ez da? Baina guztiarekin, etorkizun ikuspegi honek erdigunean jartzen du ziurtatzea 25-30 urteko ziklo honetan euskararen erreproduzio sistema indartzen dela eta gradazio desberdinetan izanik ere euskaraz bizitzeko hautua egin duen komunitateari, euskaraz bizitzeko hautua egin duen komunitate haren zati sendo eta zabal horri, batetik bideragarritasuna eskaintzea, eta bestetik bulkada elikatzea. Euskaraz bizitzeko hautu sendoa egin duen komunitatearen nukleoari bideragarritasuna eskaintzea, hori gizarte politikaren lana da. Gizarte politikak lortu behar du guri, ziklo honetan. Eta horri, nukleo horri bulkada elikatzea berriz, komunitate estrategien zeregina da. Eta honekin, etorkizun ikuspegi honek, 30 urteko ziklo baterako planteatzen dugun honek, zera bilatzen du. Euskararen komunitatea hurrengo arora sendo joatea. Hurrengo aroa diagunean zertaz ari gara, zer espero dugu eta zerk espero gaitu hemendik 25-30 urtera auskalo, ezta? Inboluzio zentralizatzaile bat, adibidez Espainian, proiektu europararen porrota, sistema globalaren kolapsoa, indar batzuk dioten moduan, transizio zibilizazional traumatiko bat, buru jabetzareko abaguneak, globalizazio mendebalarraren garaipen area handiago bat. Bueno, ez dakigu zer datorren, ez da?
baina plantea dezakegu datorren aro honetan, zapaltzen dugun zoru prekario honetan, hurrengo arora sendoago iristea. Han hartu behar diren erabakiak hartzeko.